Madalenez, itxasoaz eta itxasoko hainbat bitxikeriaz arituko gara gaurkoan. Gure gonbidatua bermeotarra da. Juan izena du, baina koiote bezala ezagutzen diote. Ikusiko duzue, itxasoko entziklopedia handi bat da. Kaixo lagunak eta koiote jauna, ongi etorri, placer bat hemen izatia. Egunon. Bai, ordion. Azteko eta behin, Madalen guztiei zorionak biharko partez, bihar da eguna, baina bihar ez gehamene hongo, eta nola ez, auzo eta herri guztiei ospatzen duena. Neure partez zorionak garantzako. Niretzako egun handize da. Egun handia, egun galanta. Eta zekarrik esku artean, zekarrekin etorri? Bueno, jakin jotele zatunena ingule edo, zimarroiena ingune berba. Bekardot, niretzien zandana beti armozuteko. Goiziazteko, eguneazteko. Gozaltzeko? Egaluzia, hola egozita? Egaluzie, itxosun egozitxe, itxosoko uregaz, orduan horrek gatzapur betik izaudakolako nemoten txo, eta hau nastaten du kafe sopakaz, eta zan, modu bire, bat purtsu bet berezitxu haue, eta besti purtsu fintxu haue, ikusko zu, hautzeke. Gure basuna hauntzekin gu. Bai. Aurren ingo deuna, esan, egabal laburra ingo deula, zaieskia gala laburrana, eta gero salmorejo bat ingo deu. Sopa bat, tomatiana. Eta bakizue, Bermeotik etorri zaigu, eta nola ez, guantxe gozalduko dugu hau, bazkaldu baino lehenu, 11etako gisa, eta aldi berian, Bermeoko historia asko, eta itxaseko kontu askokin etorri zea, ezta? Aleginen gotxago. Alegina ez, artista dutza zea, eta ikusiko zuen egun polita pasako dugu. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta koiote edo Juan deituko zu? Bueno, benetako izena da Juan Antonio. Juan Antonio, Zeitzi nahi zemezarrena, orduen, haitxe esan da Juan, ama esan da Antoni, eta haitxitzek hartu zegoen erabakize, bizen izena, Juan Antonio. Eta koiote neure haitxe esan da, beran historizek haitxik. Osea, ez izen hori aitatik harrapatu duzu? Haitxetik dator, bai. Zemezarrena nahi, eta haitxe hilze, tordun naizekaz, ez da hori dandizetako tez, bai, ni nahi, koiote neu esan bina. Koiote dituko jau gaurkoan, eta esango izun dundin nua ibilko gan gaurko errezetakin, bale? Bueno, hemen da gau zaieskia, ez da zehazki zaieskia, baina da, en ronkeo itean nian, egalaburran ronkeua, hau iten da, pixkat usten da nahi eta, hemen dago espina zentrala, hau dala, eta espina hemen erdi jandakau, behitu. Orduan, iten da dana, hau da, goiko bilomuan, pixkatutzi eta ezurrakin atea. Eta hau ingo deu, saieski izango balitz bezala, sartaian. Ingo deun bakarra da, gatza botako jo, baratzuria, pixka zanpatu, pastatxo bat ingo deu, untatuko deu, eta hau ingo deu, sartaian prejitu alde batetik, bestetik, oliotan, eta listo. Hau da, simple. Nola gauza honei, gauza gutxin bertzako, ezta? Bueno, hoi bat. Eta honei lagungarri bezala ingo jo, geresi tomate hauek, ingoituguna da zuritu, eskaldatuta, eta gero ingoitugu konfitatu, hemen dazkau tipulila txikilak, ez dia nospintxuak, Hauek izostuta ekarritugu, ingo deu, baratzuri pixkatekin, tomate goxatu eta tipulina goxatu, lagungarri jartzeko egalaburrai. Eta hoi gutxi balitz, baita ingo deuna da, olio batian, armendolak, ogila, baratzuria, ondo tostatu, behin tostatuta honean mortero hartuko deu, morteron masatxo bat ingo deu, sartuko deu espeletako piperra, eta gero, emulsio hori pixkat ligatuko deu, prejitu deun olio hori erabiliko deu, eta horrekin ligatu ingo deu pixkat. Eta nasketa hori baita erabiliko deu, gero, arraian gainetik pixka botatzeko. Hoi izangoa, gaurko plateran oinarria. Eta esan deun bezala ingo deula salmorejo bat da, gazpatxo bat esango genuke, baina pepinoi gabe, tipula gabe, bueno, hor, aukera asko daude, baina gu ingo deu simple-simplia. Tomatia ingo deu birrindu, olio eta gatza botako jo, ogila botako jo, gorputz pixkat emateko, eta ez du beste zerrebia. Gero ingo deuna da, hemen urdai azpikua puxketetanin, arrautza egozi, eta ogilare bai, lauki txikitan ingo ditugu puxketa batzuk, eta hori jarriko jo, gure tomate sopai,
arrautz pixkat, ogi pixkat, eta urde jaskiko pixkat. Bertan, azalien geratute... Tomate bakarrik ez gelitzeko, bale? Bueno, eta aldi berien, irrikitan itxok goza jaugiteko. Bueno, gure basun hasingo nahi. Eman, eurra, venga, hasi horrekin, eta ni hasiko nahi zauen markatzen, eskaldatzen hasteko. Kontai jazu, eta hori zitezue, gozaltzeko oro, egunero? Bai. Itxasuan? Itxasuan be bai, altzate zaneko kafe hartzen dau, batzuk hartzen dau kafe utxegaz. Bai. Emingo txagu, kafe utxe. Bai. Nire txien, nik ez nire mitzezan txaten, bai, gizenak itzen dau kafe utxegaz. Batu, i kafez nia. Bai, nik kafez ni, ganera nik alrebez. Eta azukria ez nire kafegaz, bai. Bai, gitxi. Zeitzik gabiltz topaten... Zerbait gazigozua, ez da? Bai, hauri da, gazigozu esan daizela. Borduen, hau da erreza, amen, modu bidauz, bat, itzen zu, labaina zitzen zu, ogila eta puxeta botatzen, sopitas, no? Sopitas, betiko sopitak, ez da? Bai, sopak. Esne sopak esan biharren, badiez, kafe sopak. Kafe sopak, bale. Zertzien zu lan. Eta hori adibierzun nun ikasi zenun, itxasuan ikasi zenun, o ja lurrean ikasi zenun hori? Aitzitxek. Aitzitxek itezilan? Bai, aitzitxek imi esan nahi nien, goizien, altzakeran, berak itxesan dauen, berantzako esne sopak, da kafe sopa niretzako, eta atun sasoien, holan egin, hartu nau egozitxe itxosoko uregaz esan dute moduen. Bestia, sinisten hori horra bota berdekela. Bai. Benetan nahi aiz? Benetan. Hode sustantzia hartu berdekela. Hartzien zu, orduan, zatitxuk egin. Nahi, nik uste nien gauza asko gaztez nizkiala. Motz gatzen hau. Zatitxuk egin. Hau da modu batera. Hau da modu batera. Hori hartu eta mendira goteko itxaso. Zu zertzea, historia horia, marinela, ni esatez nahi marino merkanti, nahi kapitzena merkantekue, jubiletan hau orain 5 urte, bai txikitzerik, okin jot, saletasun handize itxas mundu haitzik eta batez beharrantza mundu haitzik. Hor, nire itxitxe hilorduko Franko bizirita gola ondino, 1975 giruen, gazte bi hasi zinetxere torten, Bermioko etnografia batuten. Historia baino etnografia. Zelan bizitze esan dizen da hori. Da, itxitxas hasi zin berbetan, da ni eurek azoten, bazkanien alkartu ingari zen, da ingendu nolako elkarte bat, uetena elkartea, injun txapelketa batera aurkeztu gari zen, barandiaran zari zen lehenengo koitzesana, Xabiera Muriza guaz dala elkartien, eta ez gendun amaitzu, ez tozkun monasterik eitzeko lana amaitzu, eta azkanien mondozkun akzesiz bai. Eta hortik hasi gari zen, da apurka. Nire izan dira entziklopedia bazela, itxasen entziklopedia bazela. Zozer badakitze, zozer badakitze. Bakit idazten dituzula gauzak, artikuluak, liburuskak, ez da? Gauza asko intzi horraz izan gero itxasoa editoriala itzen itxasoa, mendia eta horrekin zauena, eta zigaritzen idazten, da, gero apurke, bauri. Txirrikitxarra, goxatzen da... Koiara batek hau. Bai, koiara, barkatu. Tori, bat bakarrik, zuke zulako zango holan. Nik orduen hau da, hartun, katillotik, ogi zatitxu bet, atun zatitxu bategaz, eta... Eta barroa. Oso, neman ibertxot. Uste jakire katillotik hartzen? Bai. Nahi. Hartun bebai, hartun zatiz, onduen dau, atune onduen dau. Ondora sartun, haurte gaulan. Arrapatu jat. Nazte bai. Ez falta datzoa azukarie. Finek zelan zaten dauie, finek itzen dauie. Ze berezia. Finek itzen dauie hartu naulan, hartu nogi zatitxu bet. Txiki. Ez, hartu eskutan. Bai. Jan, eta gero tragutxo eman. Txurruzta da txubete eman ametik. Venga, hori ere saiatuko nau. Bueno, venga. Fini biliko nau, vale? Hau da egune ondo azteko. Eta hau hartu, eta bain bakakela garrantza agun, mendia agun, lane agun. Atunek eskuaz agarra eta barrure. Kaino berari pez de zebez. Zeuna ekin, hola, gozi berria. Puntxu-puntxuan egarri gaine, Atzo esan zat, lehen aitzek itxesan dagoen. Itxosun albun bizigari, aitzek hartu ondegin, bai orain bara arraindegi betan lagun batetako naitxolek, prestatu, venga, goizin okingo zu prest. Tala negardot, ezin hobe. Puntxu-puntxuan egozi, itxasoko urakin, eta ze garrantzitsua da, batzutan ez bazu egozten oso gatza potentiakin, gero potetatik atea eta xoxo antzea hotek, Nire etxek emitxe zentzun bai, kinpule oso bat. Bai. Tenedora zulotute. Bale.
Saldan ikutu bat emateko ere bai, ez da? Emateko haulan, okinan hainbeste denpora hori, eta normalin hau itzazan, etxerantzien etorkeran ontzizek, ditzezen da natune hartun, satizek egin, egosi, eta gero arrantzale bakotxak erute zauen etxera, arrain parte modure. Bakotxantzako, arrain fresku be bai. Errefuxao, nola ditzezo? Errefuxao ditzezizaion, errefuxao, nola ditzezo? Getaian deskartia itean arraia ikututa da ona. Errefuxao, nola ditzezo? Hemen, aukeratuten zu ona, sartun, gero gordinipe bai eruten da, eta hau etxerako, eta hau beti izan da altxor bat. Gaur egunien, itzen da, bai gaur egunien altxorra da, Seychelleseko merline. Honek kapitzenak atunero, bueno, kapitzenak eta atunerutan da bilen jenti, etxera eta horreniko porratan atunero handizetatik, ekarten dau Seychellesen ketue da Merlin, ketue, hori da, gaur eguneko altxorra hau da, hau be bai. Hori izan, urdai aspiko izango bazan bezala, ez da? Hori da, hauri. Guaine azitiare bai, gala burran, bentrezkakin iten nola... Asi bai. Urdai aspikoa izango bazan bezala, zeitxura dakan, ez deta estatu guen ditan, Ez patxun arduren, egin dingo. Zu zaharraitu gozaltzen lasai, zaharraitu gozaltzen, zeatik, hori askotan itezu, edo... Nik aldoten guztizeta. Aldeken guztietan, Bai. Osea, gaur ez dezu ekarri honea leheno garai baten itezen dutelako eta hola. Ganera, parkatu. Bai, lasai. Oporratan honai. Etornai oporratatik, eta hau da, lehenengo katun ezaten duten aurten. Orduen iretzako hau da... Hori ere nola izatean, lehenengo lanpernak, lehenengo egaluzia, lehenengo txitxarruak, antxo sartzean ian, nola izatean sasoia aztean ian... Txintxine, antxoa txikizea. Lini navegaten otesan nahi nien. Udien etortez aman nahien. Irulau egun lelau. Amani telefonotik, igual, desembarkaten dut, pasadazte eguno. Arabia Saudi. Desembarkaten dut, orduan amari. Ama, alduko nahi, etxikaramu, orduen. Ia, albadan, lehenengo egunien, marmitxe. Bigarren egunien, marmitxe. Hirugarren egunien, marmitxe, da gero ikusku. Gero berbenir, bai. Hori, bai, holan etorritxe betia... Basekiat, marmitakoa gainea, zuek ez diozula botatzen tomate freskua, ez diozula botatzen zuela, itxasoa eraman aldian osagaiak, ez da? Hori da. Kontatu pixka. Bai. Bueno, hor batean okin genduen, ez da bai da bat, noizkuedan. Argi dau... Nundi datorren. Argi dau ez da lain zarra, zeitzi patati dako, eta piperra etako, eta hori, orduen. Bai, nik, esan txuteles lehen, nik etnografia itzen dut. Etnografia da, testigan txatakunik eta ona, pasadan mendi, emeritxikaren mendia maitxukeratik, eta haula. Orduen zer erute esan itxosora, patatie, eta piper gorrize bai zirkue, bestela tomatik ez dago egon datesan. Txorixerua, horretik txorixerua, eta orduan guk itzen du horrek azbizekaz, bueno, kinpulie, eta txorixerue eta atune, ez dauk izau. Hor bebadauz modobi, batzuk itzen daui hori zuekaldarize deitxut ezazuena fume, imini ondakinek, espinak eta garri, eta beste batzuk niretzien ez da nitzezen asko zeitzik, odole gusto asko motentxo batzutan. Orduen, hori, garbiz hau itxeko, Ulertzen. Egia esan, gauza horiek eta kio eta finago iten dira, hormene bai dago, zumaian olarru sopa itezala, eta lagatzezan, olarrua erdi usteltzen, geho lehortu, geho olarru lehor hori uretan sartu, eta ur hori hor berdan hidratatzen juntan ur horrekin gero sopain. Eta gaur egun itea, bentsat, ur horik endu eta berria garri, pixka bota, ez dana bota. Hemen be, Bardin, pixka suabeo, ibili, suabeo. Itzitzen dan asalak eta hori, leko baten, ure beratuten, da gero hori, txorizeru pasaten zueniko, txinoti pasaten zueniko, hori ure bota ganetik, txinoti pasakeran. Bai, emoten bai, gentik odoltasun, odol gustu handize izate baten. Gero gardo gehiagian berbestela. Bai. Bai, hona da, horrepe osasun, hori osasune da. Torreri bezaten egon bidatzo. Janakin osasuna da, janakin bai. Bueno, eta hau guztiakin batea, errezeta liburu bat idatzi ezu, ez da? Zeta, itxasoko errezetak dia, bermiokoak dia, nungo izango dia. Errezeta, dien neuketxin ikuste esan dutena, batun, esan zutlen, etnografia itzen, orduen, niretzin itxe esan dana, eta batzutan, arrantzalien etxietan itxe esan dizena. Itxo zuen be bai. Hori dala eta, idatzi dut, hemen ekartxut, aportxu bet... Liburizko izukin datua da? Bai, eta hemen dauz,
da bakarrik bajureko arrantzan. Da zelan, hiru motatan itzen du banandu bajureko arrantza, bai, azaleko arrantza, esate baterako bokartan eta turitan itzen dabinak. Gero sextak edo tresak edo... Horre txikizenak, kostako arrantza esatilez, da gero lebazaliek. Gero kantlilian lehatzeta eta kabreta eta hola gotean. Hori da, arrantza mota bakotxan, zer esaten dan, bai gauze asko diez, ez dena helduten arraindegizetara, eta diez, barroteizek, bezeguen barroteizek, atzinen... Arbilak, gibelak... Japurre deitzute zantzagun gu, gaur egunien itzen da kokotxak eta holan, bai guzat esan, hor, lehen lebatza gazitze zan, lebatza garestiz izate esan dan, hori erute esan dan, hori saldu... Aberatzen arraia zan, ez da? Hori itxe esan dan saldu, eta etxera erute esan zuen, barroko gauzek, kokotxak, urdilek eta arbizek. Horrek azitzen dan, saltza berdien, gauzetxo, bueno, urdilekin bizan dizen negozi, aukitzen dauen beiten zatizek, atara, hori izatezen dan, raba zatizek. Horrek egozi, eta gero, saltza berdien emitezen, hori izatezen, afaize lebatzalien etxe gizenatan. Eta hori gozan une hori ongo zan hori, ez da? Lebatza ganera ize urte guztizen atrabatezo, orduen. Ondo, bueno, hemen bagoaz txerik itxagarraka, koiote? Inbiak deuna ni zuritu ditu tomate guztiek, zu gozaldu ezu. Bueno, ondo. Vale? Normalien nolako katillo hartzezu, ondilla? Bai, apurtxuetan ditxo. Eta arraian pusketa nolako, ondilla ere bai? Ez, haulan, zatike. Hola, zatitxo batu bota eta listo, ez da? Da gero lantzin behin, espadan asko, hartu hunda, txokosta, eta gero itxi, bihar badan amaiketan jateko ardago burtsu bateaz. Ondo. Bueno, ingo egun da, behitu, hemen esan deun bezala, ingo ditugu hemen xerra batzuk, hauek jarriko ditut oliotan gorritzen, eta pixka gorritzen dianian, botako ditugu bertara, hor dazkaun tipulina txiki horiek eta tomatiak, eta jungo geha goxatzen. Ondoren ingo ditugu hauetana gorritu, eta krematxoa martxan jarri sopatxua. Ingo etena da, hau hemen lehenu indet uretan, baino ja ura juntzaigu, ingo etena da hemen berotu, olioa jarri, eta batzu ja bota. Eta esan detena, pixka gorritzen da nian, ordun botako ziot, bai, tuipulatxuak eta tomatetxuak. Eta bitartean jungo geha, erreportai bat ikustea. Ados? Ba ikusiko zue, arrandei ehar batea goaz, eta esplikatuko izkigu, zenbat arrain topatzen dituen hemen, eta zeintzu dian sasoikuak, eta bar, goazen ikustea. Kaixo, Joseba, gaur etorri zaten errandia ezagutzea, Peskaderia Santa Maria, Pasaian dago, eta, bueno, nahi bazute, uda garaiko arrainak ezagutuko ditugu. Sartu nerekin. Bueno, Santa Mariak 60 urte ditu erekita, 3 generazio, ni 3. Ezberdin egiten gaituna, da jendia ezagutzen dugula, zer nahi duten badakigula, eta ematen jogu, eskintzen jogu behar dutena. Eta arraia, hemen, portua ingertu dugula, portutik hartzen dut, goizero jutegea, eta badakigu egun hortan ze arrain sartzen dena zein ez, eta ez baldin badago guk behar duguna, Oiartzunea, merka Oiartzunea jutegea, porkean San Juan de Luzko arraiare ekartzen dute. 2 portu ezberdinetatikan ekartzen dugu arraia. Bueno, gaur etorri zazte, uda garaiko arraiak ezagutzea, ezta? Bueno, guantxeak betxiko zeitet, zein dia. Bueno, udako erregia, hauxe da, Egaluzia. Hemen ikusten den bezala, Hondarribikoa da, bertakoa, etxeko arraia. Eta, bueno, hone balio du gauza askotako. Plantxarako, tomatian, marmitakoa, arrain urdina da. Arrain urdinaz nola den jakitea oso horreza da. Bateze, Egaluzian. Izan behar du, izatza V forman. Arrain guztiak urdinak V forma dute. Bentreskare, Galuziaren bentreska da oso ona parrillarako ere bai. Oso jugosua da. Orduan, berezitasun horrekin, jendeak asko eskatzen du. Udaran gehien jaten dana, da bonitua eta San Juan garailean saltzen da asko sardina. Fama izugarria du, batez ere, jakizu udarak duen xarma horrek eta sardinak, sardina asko saltzen dare bai. Bueno, arrain asko ez bezala, hau, triparekin da buruakin da dena, batea sukaldatzen da. Hau ere, Egaluzia bezala urdina da. Dazka omega 3, omega 6, eta izugarri hona da, aurtsiki jentzako, porque fosforu daka. Hau, nik usteet, etxian janberdana behintzat, hastian behin, obitan janberko litzake. Hau dia, barbarinak. Barbarinak, mira, izenak esaten dio honen gatikan.
barba harina dulako. Eta hau ere, urdina da, izatxara daka, uben forman, klase asko daude, batez ere bi klasekuak. Salmonete fango edo derroka, hau da derroka. Eta jakiteko derroka dala, burua daka hola kurban, oidia onak derroka. Eta dianean defango edo, dakate burua mal, hola goraka jarri eta burua pixka bat, eta kalidadian, no tiene nada que ver. Hau kozinatzeko neurrian arabera, txikiak prejitxuta jartzen dituzte, jende asko. Haundixio dienian asko keskatzen jate fileteakin eta plantxan oparrilarako. Eta behin amak, arginanoko menu bat bezala asmatu zuen, da gazta eta ez dakiz egin zion, oso nagatzen da. Hemen ditugu ere bai, beste arraina da txitxarrua. Eta besteak bezala, arrain urdina. Klase ezberdina daude, beltzak eta txurillak. Hau da, txurilla. Txurilla nola egiten da, tripa txurilla dulako. Eta hemen ditzego kremailera daka, txurillak du honeaino. Eta txitxarro beltzak honeaino. Begillak haundio ditu beltzak eta txurillak txikillo. Jateko garaian obio da txurilla, eta prezioen ere beltza da oso merkia. Baina, karo, kalidadia hortzen dago. Txitxarro hau, hemen bertan arrantzatu do, Paseako portuan, eta, udaran izugarrizko famatu da ere bai parriletan, da lehen pobre janari jomentzan, eta oan ja ez. Ja, bixigua faltatu zen ezkeztikan nila ebengua, ezkeztik, fama hundia daka. Neurrian arabera, txikila hau adibidez, xerretan, plantxan, labia piztu gabe zarte batean o plantxan indezakezu, haundixo hori bada labian, edo oparrila, edo aukera hona ditu. Eta naiz ezurrak euki eta fama izan, ezurri gabere prestatu dezakegu. Bueno, Joseba, elkarrizketa hemen utzi beharko dugu. Enkarguz josita naho, eta ez dauka denbora askorik. Bueno, hementxen gehatuko naiz, enkargu prestatzen, eta, arraindegia Santa Maritaz ez aztu, bale? Hementxen gehatuko geha. Aio! Ai, ama, maitena, ze ondoa izan da hori da, enkarguk danak ondoein, lana balinbakazua horrena hori da, baina ze ondo argitu ezun, eta zenba gauza dazkan, Eta sasoikuak, eta esan dezuna, baleko zein dian, da zein ez. Baina gila esan dakazuna, dena, sasoikua eta ona, Eta esan duna nola aldatu dian, bai, leheno adibidez, txitxarrua ematezun pobrean janarik jazala, ez da? Eta guen txitxarro zuria erbate, gauza garraek, bai, ez da? Hori ere ikasin behar izan dugu, ez da? Igual berdela jatene, bai, ez da? Hori kontuz. Hori bermeoko batetzako esan du jaten berdelikan. Kontuz, berdela... Hoi zer da? Berdela esan da beti, beite beste arrain batzutzako. Beste arrain batzutzako. Horrek okitza zagoen ametik hartzien esan datzon, zatibet, pelenkie, dori esan dan, lebatzetako eta holan. Niramak beti izatezan dozkun, egunen baten, berdela bezanin biku. Hori esatezan dan... Eta guen egizalde zuzekula jantzu berdela? Berdela zoritxarrez zandot. Beti zan, ere amare arrandai batean, nindu bizita guztia lana. Eta beti berdela ere bai behitu dio, la pizkata arrara bezala, baina gila zan, leno arrai hori etzan hainbeste zaitzen guain bezala. Leno arrapatze zan, hori esan dizuna pentsutako, eta beste arrai emateko karnata bezala. Bitu, Espainien zandot. Santoñen okitzen zagoten lehenguzue parroko, eta egun baten ara zuen, demonduzkun, mondrongilek. Mondrongilek intze, horregaz, baie, okelien saltziga zintze. Gozo zan haue. Bueno. Berdela eta lirizue, ez dozat. Ez, lirizua segetzi, korroko jai? Ez, lirizu da... Erderaz, lirio, ez. Lirio, baina hori errekako egeio, ez da? Ez, itxosoko, bai, lirio. Lirio zer ditzeiok? Bakaladilla, erderaz. Bakaladilla. Bai, ez dozaten. Eta korkoi ez tinotxutez, ez? Korkoia pentsatzen ez da? Guk eta zuzti bere ez du itxen du, korkoi eta lasune. Korkoi deitzuten txagu hemen, hori zet, urre kolori dakona. Baina hori esatu hobia dala, jateko. Hori izan dut eguno, izaroan... Lasuna baino hobia dala. Egune pasaten egon izaroan, da arpoiegaz dartun, dan, saltza berdien, besterik ez talako. Hori esaten due, kanpotik etortzen dianak, arrautza guztea, eta horren, horiek gomeleko da. Duda. Hori aukeri dako lekuen. Hori aukeri dako lekuen. Arrazoide. Ezin ze. Biarrezan okintze, tire. Gozia alpada dozen oso barroa, ez da? Hemen gauza bat ingo dugu. Bueno, lanien jarriko zaitut, bale? Venga, ondo da, oso zeritzeko, ez da? Ingo esuna da hemen.
kendu, hau lau gobo zatitanin, inazu kendu bizkina, bueno, igual zatikan gero iragatzi ingo dugu, bale? Inbiardezuna da, tomate guztik hemen lau zatitan bota, ogi hauen puxketetan bota bertara, eta gero ingozuna da dana birrindu, gatza eta olio pizkatekin, bale? Eta gero ingo duguna da iragatzi, hemen dakazu hause, baita beste boltxo bat, eta gero ingo duguna da iragatzi, eta txukun, geho pasatuko izutau, bale? Bale, venga, orain asko nahi honegaz, ez? Hori da, hori, eta ogila ebai, Venga. Bale, olioa eta gatza. Bale, honi pixkat olio gehiago botako jat, hemen dazkau konfitatzen, batzuitan tomatetxo eta tipulatxuak, bale? Danak azingu, tomate danakaz? Bai, danak jarriko ditugu martxan, bai. Ja, ahi gehala, ez da? Hemen jendia ere goziak ineongo bat, eta jango deutan honartian. Bale, inbiardeten adare bai hemen txe gatxikila, hemen txe jarriko dugu arrautza, ura botako jo, eta egosten jarriko dugu. Bueno, eta kontatu Madalena neuna, bakit horri historia kontatu noiz o noiz, teiana, irlana, nola da neuna, kontatu pixkat Bermeo tarren baten ikuspegitik. Ez Bermeo tarra bakarrik, ni nahi bastarrekue, Madalena hitzen dan kalekue, eta urte askotan, hori apurtxu bete berantzin zauen, da gero nire itxitzaz izan osta erabe, itzen geu gimiekarila, eta danon artien kaleko da, hor diez irukale, bastarre, goiko kalie eta beko kalie. Teiruren artien itzen zan duen antolatu hori, eta, bueno, bosta berartun zauen injarrandi bet, eta, bai, hor, historia asko dauz. Kontakotzu zerpasa azten. Bota. Bai, Donostirez hona itzen, holako itzaldi batzutara, ni itzaldi bete moten, eta ni bigarren itzaldi zemoten. Eta nire aurretik onzan, holako antropologo famatu bet, eta esan zan, las fiestas en el entorno marítimo del País Vasco. Tan hasi zan esaten, que el paradigma de las fiestas marítimas... Ordura arte dana ondo. Bai, que es la fiesta de la Madalena en Bermeo, que una fiesta siendo de un barrio y tal, pues terminó siendo una fiesta grande y tal. Dazten da, explíqueten, pues allí hay un señor mayor que desde hace unos años pues organiza la fiesta. Bai, está su hija, van dauz gizon bat edadekue, dauz beran alabie, beran honen lobak eta hori, joda, hasi nahitzen sentiten pigmeo bat elez. Gizon batan berbetan, geure bizize, bizi diamen, itzen daui hau, gordeten daui hamen da nik haura nahi balaletxe. Neure bizize kontaten, ez? Eta esan zan, gauze, barritzeko gauze bat, ez? Amaitzu deniko etxaldi. Barre, baina unkigarri aldi. Bai, zeitzik bitu, neure aitzitxeko goratu tiaz bakarrik, bitu zelako. Eta, bueno, gero nitzen beragaz, da gero intzuz gauzenen bat alkarreaz, bai, kontaten hori, Madalenako gauzek. Madalena gune, bueno, nire lagun batek esatezan dauen, lehendie politxaue badan egize baino, berak nahi zo dagoela lehendi. Tamen dago horretaz asko, dago lehenda asko, egizepe politzek, eta, bueno. Baina teiena, zerati dator? Nola, hor baseon regata bat, zegoela ez da? Bueno, hori regatana, lehenda bata. Lehenda bata, esaten da, milez aspirun da pikun izanela, hor urtien fraile konsinak forure bota zauien, eta etxurez horrek sortu zauen, hori, banonok lehende itzi, ezelan esan zan estropada bat, Bermio eta Mundekarran artien, goizen imitzeko ikurrin bet, hor zelan, Bermiotarra trampin zauela, oilarra lelaue, azteko kikirik kantaten, hain zauela, zue egin, argigiz hau goteko, Mundekarran gauzet, Mundekarran gauzetez, bai. Egize da, beti esan dela Bermiona, eta bai, itzen da, txaibet, eta zaize da ospatuteko Bermiora norarte helduten da. Hori itzen da, itxosoz, Madalena gunien, eta gero agostuen, San Juan de Gollado gunien itzen da, bardin, San Juanera. Esaten, Bermio, San Juanera arte helduten dela, torra bebai. Tellina gauze, atzinen itzezan da, hor etnografiako lanatan agertuten da, tellie dela, zuretzi nora arte helduten dan. Bale. Gure ritualan... Bai, aiziak horreaino bota dute. Bai, hori, beraten hor arte helduten dira Bermioko itoginak. Osa, urtantak hor arte helduten dira. Ez da asko dokumentata.
hori hasi de dokumentaten 20. mendien holan pasaten dela. Bai, jutiara, isliri hueltimon, 1000 pikutik horre, Enrique Laugarrena, Isabela Katolikan anaize bat etorzan, eta erun zauin ararte, eta hortik 1200 maz azpizenero da. Gero 1000 rituala ja inzan, ritual modure, 1600 pikun ja hasi zien idazten zelan itzen dan hori zaize, gero udaletxikak tato batzutan bebai, eta 1700 zen, esate esan dan hori estropa didala, dorrin zeien, frailek, forure bota, gero, bueno, deskripzioetan, adituen deskripzioetan, ez da agertuten tegina, agertuten da, zelan, arazuten dala, eta hori, 1950 agertu zen tegina. Eta bebai, hor, agertuten da zelan, ontxizek, zelan zute zen da, udaletxi ontxizetan, eta beste ontxi batzuk, orbitartien, dula arantzien, itzezen bizantzoien bueltak emon. Gero hori arantzien da onantzien, ez. Ontxizeri, udaletxi ontxizeri, eta ontxi bakotzak emoten txona buelta oso bat, emoten zantzoien ardauen. Hori onzan zikera baten, reguletalez, arantzien, gero arantzien da onantzien, da gero desastre bat esan zan, ze gentiek asmuaz da amurrutute, dana bueltak, eta alkatia hola. Bueno, da gero badakizu horren zan, udaletxin ontzize urte baten, enbarrankain zan. Hori famosu izan zan. Zer dakar ontzizek izena. Segertatu zan egun hortan. Bueno, Marion zan aulan, da hor dau, holako mune batelez, ariena, surfitzen da leku. Karo, da Mari beran agertu itzen da, dordunin bizu, alboti pasadonekin zauen artez, enbarrankata geratu, genti barruen, gente askogaz, eta genti alde batera, alkatiri izizena kanbize, Leonardo DiCaprio ordurik eta ona, Titanic dela testala, aurre gauze. Ze urtetan izan zan hori? Jode, lekitxote zango, 1900 da... Jo, ez da, nahi gogoratuten, hautzak momentu nahi gogoratuten, bai. Bueno, ikusi zu hemen, Indietena da hemen, baratuiak ondo gorritu, armendolak ebai gorritzen nahi naiz, eta lehen esan dut ogila bota eta hori izango zela, baina botako jo perexil pixkate bai, ikusiko zu, tra, eta horrek emango jo, koloria eta sustantzia emango jo. Eta ingo deuna da, hau denare bai, berta bota, eta hau, ogila ez da asko xigortu nola sopakua zan daia tostatuta daon, hemen txe hau utziko deu, eta hau ja dago prest, ostutzeko, morteron pasatzeko, bale, ekarri apurrakonea. Hemen dakao, gure tomatetxuak, tipulatxuakin, da baratzuriakin ebai, berakatza zuentzako, martxan. Berakatza. Hemen ingo jauna da, geho, morteron jartzen deunian, botako jo espeletako piperra. Eta hemen txere sopaiteko, betu, ogi pusketa horrekin nahikua. Inberdeuna gero honekin kurruskari batzuk, hau emoztu, eta hau inberdekena sartu birringailua, eta eman eurra. Esaten ongari zena noiz pasadan. Eman eurra, bildura. Niri ez da gustaten asko haitzetutie. Ez da gustaten asko haitzetuti hori pasazan azitzik. Urtietan da urtietan. Ez da egon holan desgrazirik eta urte beten pasata hori komentatie ben pasata betiago. Bai, da orduen niri ez da gustaten. Jendia hola da, zenba gustatzen jendia. Jendia hola gustaten. Noizok ez genien ondo ateatzen, batzu beti irrikitan. Aurre itxik ez da gustaten, jakitsi be, zeitzik, barakizun haitzetu itzen zu, eta... Aladek. Bueno, hemen ingo deuna, bai, hori dek, guain hau zuzen euki, ez ateatzeko kanpoa. Ingo deuna, dana birrindu eta iragatzi. Eta hemen txe, dakau konfitatzen esan duna tomatia tipulinekin, hau morteroti pasatzeko, eta arrautza egozten. Ingo deuna da, beste reportaitxo bat ikusiko deu, eta segituan gatoz, gure platera bukatzea. Kaixo Joseba, zer moduz, Alba, Natali eta Jose gara, geur Bermeon zaude, eskura sushi bar ezagutuko duzu. Ongi etorri! Eskura sushi bar ekain hasieran zabaldu zuten eta proiektu honen atzen daude Alba eta Jose. Japoniar jatetxe bat da. Beti saiatzen gana da bertako produktokin da nahitxera, egaluxia eta lubinakin. Saiatzen gana da, eunero portun beren produktua erosi eta eunero sukaldatzera produktu fresko hori. Eskura sushi barreko etxeko marka, batez era freskotasuna,
euneko produktua eta bertako produktua. Eta nola ez, garai-garaiko produktua. Bertan prestatzen duen janaria, bi aukera dauzkizo, edo bertan jan, edo itxera eramateko aukera ere badaukizo. Gure sukaldea da osasuntsua dena, naiz eta laizterra izan. Dakizuen bezala, xuxia beti arrozakin zerbitzatzen da. Eta gure kartan dauzkizute bi aukera, mikiriak eta makiak. Gero baitare, xuxia aparte, batzu tartarra, sashimia, besteak beste. Gure bezeron artean, gehien bat gustoko dituzten platerak dira izokin makia eta hegaluze sashimia. Eta guain, aurkezpen guztikin eta gero, ikusi behar du nola Josek prestatzen duen izokin makia eta ia gustoko zuten berak prestatzen duena momentu honetan. Hasteko, Japoniako arroza bat lantzen nahi da. Bota dio arroz ozpina eta bain ongi nahasten nahi da, arroz horrek ozpin hori dena ongi hartzeko. Aldez aurretikan, arroza 8 aldiz garbitu do. Arroza prestatzeko modu tradizionala da. Bain Jose arrozari haizea ematen aizio, arroza oztutzeko eta eosten ez seitzeko. Hartuko dugu arroza eta nori xafla batean zabalduko dugu. Hurrengo pausua da, izokina eta mangoa jarri. Behin osagai guztik barrun dauzkiula, oain hasiko ga forma ematen, esterilakin. Esterila edo makixu japonieraz. Behin makia bukatuta gero, landuta gero, itenduna da izokin xaflak gainetik jarri. Behin makia 8 puxkatan moztuta gero, hurrengo pausua da, maionesa pikantea puxka bakoitzan jarri. Eta bukatzeko inenduna da, aingira salsa gainetik botako diu, flanbeatuko du, hori emulsionatzeko. Bueno, Joseba, hau da gure gaurko proposamena, nahizunen, badakizu non gauden, eskura sushi bar Bermeon, eta nahizuten arte. Eskarrik asko. Agur! Ai, ama, kuadrilla, ze platerrea rein dezuen. Egila esan, beti goxo eta alai. Horrela guztat zaik, kuadrilla. Bueno, zein etorria honeak, oiote? Zein da neska txiki guapa hau? Nola izena ezo? Araitz. Araitz, eta ze, festa giroz jantzita zaudeia, ez da? Bai. Ze tokatzea, biharko prepazten, gaur gaben esan du hemen, zintzia, osaba, aita, lenguzu zein da? Osaba. Osaba, eta osabak ze prestatu behar du gaur gabian? Bastarrera. Bastarera. Ingo zu zantzan, eroso zer ingo zu bertan. Abestu pizkat bai ingo zu. Eta bizar nora zungo ari. Madalenata. Nora, elantzo bera? Eta nola jungo zeate bertan, a ber? Bai, holako ontsi txikitzu betakot, eta antzungo ari, familikuek. Egun ostaz guzta udaletxien kas da, holan, naiz odo beti... Ireka buzkutea izan, Eta, orduan, baino lagunen batekin beti, o familikon batekin, edo nola? Sarri lagunekaz be bai, eta beti lagunen bate, beleruen, junai edo zelan. Beleruen, vaporandizen, lebazalien, traineruen arraunien... Zein da plana beharko egunean, plana, hola? Normalin goizien, itzen da udaletxik urteten da udaletxetik, mesaraz duten da, eta mesintze gero, ontzizetan enbarka. Han juen, izarora juen, izaron ingiruen telien hori egin, ikurrinei mini goizen, eta gero elantzo bera aldute zaniko, hango alkatiek bastoie emotentxo bermiokuri, eta anitzen da egune pasa. Arratzaldien handik urten, dana kosta beren barka, eta mundekara, eta mundekako alkatiaz bardin, azkanin bermiora, eta bermion hartun bandigaz izen goiko plazara, handaun kioskuri, arrozkukitzen, bueno, parranda eharra bihar, ez da? Ai, ama. Uda bukatzen nahi da, eta ja gogokin ikastola joteko beltan. Mekatxiz la mar. Seguru ez ez? Mekatxiz la mar. Zena ez, beste udara bat euki? Mekatxiz la mar. Ipar poloa junbiarko dugu. Argentina aldea dola, Bai, beste aldera. Niretzako beti izan da zaio biena. Lagundun bihar diazu hemen, itzein daite. Bota honea pixkat, olio txorrota batekin birrindu dena, eta bota espeletako piper pixka. Eta zu bota behar dezu honea, bi ontzika da, bale? Eta geho jungo zea, hogi pixka botatzen, arrautza pixka botatzen, dotore usten, bale? Ni hemen ikusi ezu ezein dioten, egala burrai. Nekan hemen batzu ja, olioak inbestei gabe, gatza bota, eta hau ingo deu, 2 minutu alde batetik, eta 2 minutu bestetik. Hemen hau behitu zeitzura dakan, jai egin da dakau, eta bagoaz, txerrek itxarraka.
Bakite bai, itxasoko erritualak ikertu dituzula, ez da? Koyote? Bai. Horretan bibil nahi, bai. Zerta, ze ikertzen dezu, ze behiratzen dezu bertan? Tesis doktorala itzeko hasi nintzen, jubilean nahi nien. Bai. Eta okin zoten 3 aukera, bat esan da, 1912 galarrena. Bai. Bestie, zelan sortu den, hau, atunero handizen industria hau. Bai. Eta bestie esan zen, sinizmena, sinizkerizek itxosuen. Asko aldaude. Eta hor, bai. Ondino, gaur egunien, bai. Zupentza atunero handizek, zelan etorten dizen, Junorduko Afrikara, ero Seychelles era Junorduko, etorten dizan Juanera, torritzen da erderatzen rito propiciatorio, arrantza honokitzeko, eta sasoi baten hitz esan dizen bebai, esorzismuek. Zelan, nik azkeniko dokumenta batena, ize 2000 garen urtien, hori hitzen da, guretzako egun seinala haue barikutiez. Ez da, espainolantzako martitzen atiez. Bai. Bertan? Bai. Guretzako bariku da. Egun seinala haue inglesales. Orduen, bariko gauien, gaueko 12etan, kanpai ezoten dauzen bitartien elizen, itzen zu urberinkatu hartun 3 elizetakue, imini pote baten imini, eta ereinotza, aste santoko ereinotxagaz da imintze, torduen zuez, ontzizeri, kanpai ezoten dauzela, bueltak emoten, txarrakanpora onabarrure. Holan, bueltak emoten, ure amaitxu arte, kanpaiek amaitxu arte. Eta gero, hor geratuten dan ure, erun bizu, kale bat, kurtsitzen dauen kale bat, erdizen dakon alkantaleiatik handi bota errezaten. Rituala nire familize, sasoi baten San Andreon zan bizitzen, eta gure familizen ditzen zendan, euskeraz da erderaz. Euskeraz, txarrakanpora onabarrure, erderaz, fuera sapos y harapos, toda clase de maldición. Aquí está el agua bendita y el ramo de la bendición. Eta, bueno, horrek ez pasauen funtzionatezan, ize beti funtzionatezan dauen. Despauen funtzionatezan, bazun bizan zaran, beste ermitze pare batera, eskatuten ostabere, eta hasi rituala, ontzizek garbitzuteko, gauze txarratako nabarruen garbitzuteko. Eta hori, guen egun jarraitzea. Nik azken ingokue, 2000 garren urterantz, bai beste gauze batzuk, eruti eskapolaizu, San Juanera zuti bueltak emoten. Atunetan hasten dizeniko, San Juanera du ontzize, hainbeste urte daruetek garabaten, han San Juan azpizen dauenik ontzize hitzen dau, hasten da bueltak emoten, 3 alde batera, 3 bestera, patroiek eskatuten txo santuri, atzinen, neskatile zute esan dizen santu gora, eta zote esan daben kanpaie, gaur egunien ez, eta anitzen zu eskatu. Eta gaur egun zeitea, sinismenagatik, oia tradizioagatik iaia. Bueno, nastie dao, kontako txutik ez pasadaztena. Dan eritzen zagaldu, aurten zungo zara, eta gizenak badu ez. Batzuk bebai, kanposantu naurrin itzen daue. Beste batzuk, kanposantu naurrin da San Juanen, da orduan bateri zantzaten. Jungo zara urten, eta esan dozten, ez, onarte ja, unarte nau, eta enuen. Etorzan, da lehenengoko marintzagoeniko, etorzan bermiora, eta zantzaten, zer? Etxerantze etorkera nintzo, zitzik ez dut, atrapa hostik, tegin bizan duten. Orduan, realitate pizkate bago. Bai. Gauze, niretzako gauze politxeti ondin horrek mantendutie. Beti izaten txatie, zer eskatu zazu santuri? Eta daudan ataikue, bai gidenak eskatuten daue osasune. Osasune. Ez que osasune. Bai, osasune badauen. Osasune ez alda ber, jai giroan ibiltzeko taulako irri barre taulako sasoia ukitzeko. Osasune gabe gauza gutxi. Bueno, Koyote, bi esker retortzeagatik, placer handi bat. Hiru saio berko dizki hau ire kontakizun dana kontatzeko, ez da? Hori pentsatzen du, beti pasatzen dut. Batorri berriro, etorri berriro. Garaitz, eskerrik asko, Guain hartuko zu sopa hori tomatena jango deu? Bai, eta gero atuna, bai, ez da? Bai. Ondo pasa, oso ondo pasa, baina betikua, ez pasa, txintxo ebili, ez da? Ondo pasa, inorrei molestatu gabe. Gora launak, ondo pasa, eta esan dakua. Asteleni hemen izango da berriro. Aio!